UEMA, guretzat aspalditik ezinbesteko bidelaguna da, eta esango nuke itsasargire bai, launtzen digulako fokoa edo begirada nun jarri zehazten. Esango nuke aldi beren baita ere, UEMak zaindu egiten gaitula eta gure lan hontan ahaldundu egiten gaitula. Euskal Herriko mapan, UEMA osatzen duten udalerriek jartzen duten kolore gune hori, gero eta zabalago, gero eta hedatuago izan dadin, lortu beharko genuke hurrengo urteetan, euskara nagusi izango den Euskal Herria amets dugunok. Urte guzti hauetan, UEMaren lana bere bizikoa izan da hizkuntza eskubideen defentsa eta babesean. Lan horri esker, herritarrak euskaraz bizi ahal izatea, udaletan euskaraz lan egitea, edo administrazioen artean euskarazko harremanak izatea ahalbidetu da. Aurrerantzean ere bide lagun izango gara. Zorionak UEMA. UEMA zer dan berba baten esatea lan nekeza da, baina irudi batekin esateko nik esango nuke jostorratza dela. Euskal Herriko txatalak elkartzeko eta batzeko daukan gaitasunaren gaitik. Eta gainera, arilkatze hori beti begirunez, maitasunez eta tentuz egiten du. Gure herriarentzat garrantzia izugarria dauka euskararentzat eta euskal komunitatearentzat arnasa delako. Besarkada bat guztiontzat, aupa UEMA! Eta hori da UEMA niretzako ekosistema ideal hori, zaindu behar duguna, indartu behar duguna, danon artean, eragin ikaragarri handia duelako, ez bakarrik UEMako herrietan. Baizik eta Euskal Herriko gainerako herritarrengan eragin ikaragarri handia duelako, ez? Eta behar ditugulako. UEMako herrietan egiten ari dana oso handia da. UEMA beti esaten dut nik, ez da motorea dela, gure biziberritze prozesuaren motorea dela. Besteak ere, gainerako euskaldunak euskarara erakartzeko. Hori da benetako potentziala UEMak daukana. Ingurune digitalean ere tokikotik eragitea ezinbestekoa da euskararen garapena bermatzeko. .eusentzat, sarean euskara eta .eus domeinua zabaltzeko UEMA funtsezko aliatua da. Eta etorkizunean ere elkarlanean sendo jarraituko dugu. Zorionak! UEMA da euskaraz bizitzea erabaki duten herriko etxeen elkargulea. Eta hori Ipar Euskal Herritik etorririk guretzako biziki referentziazkoa da eta izan da. Zinez, Ipar Euskal Herriko herriko etxeetan lehen hizkuntza normalizazio planak egiteko laguntza eskaini zigun UEMak. Iñaki Arregiuka nuen bide lagun. Eta biziki aurrerakoia izan zen. Beraz gaurkoan, zorionak UEMA, segi bide beretik, eta ea noiz ere ikitzen ditugun zubi guzi horiek. UEMA, gure hizkuntzaren birikak egituratu dituen erakundea da. Euskararen normalkuntzan aurrera egiteko funtsezkoa. Pantaietan ere, arnasguneak lortzeko, gure ezinbesteko bidelaguna zarete. Zorionak eta aurrera. Guretzat UEMA ezinbesteko bidelaguna da euskararen normalizazioan aurrerapausoak emateko, bai udalbarruan, euskara plana garatuz, irizpide aurreratuak ezarriz, euskara zeharkakotasunez landuz, baina baita udalerrira begira ere. Guretzat oso garrantzitsua da udalerri euskaldunekin elkarlanean aritzea eta UEMak horretarako bidea jartzen digu. Beraz, 100 udalerriko langa gainditu dugun honetan, zorionak UEMA eta etor daitezela gehiago. UEMA da herrigintzatik eta euskalgintzatik gertuen sentitzen dudan herri erakundea. Genuinoki, zintzoki eta behar den bezala radikalki euskaltzaleak eta euskararen normalizazioaren aldeko langile konprometituak. Gure kasuan, euskarazko zinemaren egoerari aurre egiteko bidelagunak euren ekimenez. Zorionak UEMA, zorionak egiten duzuen lanagatik eta herri askotarako. Kaixo guztioi eta zorionak Gazte Euskaltzaleen sarearen partetik UEMari eta guztioi 100 udalerri euskaldunen langa igarotzeagaitik. Gazteontzat, gure belaunaldiarentzat izugarrizko arnasguneak dira udalerria euskaldunak, baina gaur egun dauden arnasgunetatik kanpo ere arnasten jarraitu nahi dugulako, beste 100 udalerri euskaldunen bila joan behar dugu. Eutsi horri eta animo! Konzeptu batzuk ere ordura arte euskalgintzan eroitzen genizitun eta soziolinguistikan eroitzen genizitun konzeptu batzuk UEMari esker sortu dira, ez? Arnasguneak eta arnasguneekin inguruan daun arazoa eta sortu liteken arazoa eta ze arau, ze normatiba aplikatu horrekin
aplikatu beharko litzatekeen gertatzen ari diren gauzatzuk ez gertatzeko, uste dut hori dena UEMari eta UEMan lan indoan jendeari zor dugula. Beraz, zorionak. Euskarak udalerri euskaldunak behar ditu. Euskarak UEMA behar du. UEMA 101 udalerrira iritsi da, baina behar du UEMA zabalago bat. Eta UEMA sendoa eta zabala baldin bada, euskara sendoa eta zabala izanen dugu, gero eta gehiago. Uste dut egunak gozon asko ekarri izkigula, baina nik azpimarratuko nuke behar bada, Euskal Herri Euskalduren amets horri, hori realitatearekin lotzeko aukera bat eman digula, ezta? Utzi digu nolabait irudikatzen Euskal Herri Euskaldun hori ze izan liteken, norabide bat eman digu, ipar bat eta uste dut hori ere oso garrantzitsua dela. Guretzat UEMA da erakunde oso trinko bat eta era berean emankorra, eta bereziki gure kasuan arrasgune lotutako politiketan modu saretuan lana egiten lagundu digun erakunde lehen esan da bezala trinko eta malgu bat. UEMak ekarri du herri euskaldunen ahalduntzea. Herri euskaldunei eman die euskaraz jarraitzeko harrotasuna. Etorkizuna, euskararen etorkizuna, hiri eta inguru handien euskalduntzarekin batera etor daiteke, baina ezin dugu pentsa bitartean herri euskaldunak galdu ditzakegunik. Euskarak bizirik jarraitu behar du gure herri euskaldunetan. Zorionak lehendabizi UEMari, zorionak UEMako kide zareten 101 udalerriei eta zorionak bereziki 101 udalerri horietako 300.000 gora biztanleei. Izan ere, sekulako ekarpena egiten diozu egunero euskararen biziberritze prozesuari. Are, inon baldin bada etorkizuneko Euskal Herri euskaldunaren ernamuinik dudarik gabe UEMako udalerrietan da. Egunerokoan erakusten duzue euskaraz funtzionatzea posible dela, euskaraz aritzea posible dela, euskaraz izatea posible dela. Eta bestelako errealitate soziolinguistikoetatik euskalduntze bidean ari diren herritar eta erakundeentzat trakzio indar garrantzitsua zarete. Kontseiluarentzat ezinbesteko bidelaguna da UEMA. Hala izan da gure 25 urteko ibilbide honetan hasieratik. Beraz, pozarren gaude 100 udalerrien langa pasa eta etorkizuneko Euskal Herri euskaldun horren kimua indartsu ernetzen ari delako. Zorionak. Haizue porrotz marimototz, UEMaia da, 100 udalerrik osatzen dute! Bekatzi poreta, hori ja infinitura! Zorionak, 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 zorionak! Haizueta, zer esan nahi du UEMak? Udalerri euskaldunen mankomunitatea. Bertako bizilagunek euskaraz sentitu, pentsatu eta ekin egiten dute. Ara, orduan gu ere, UEMA gara! Bai! UEMA ue, maue, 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 maue. Maue, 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 maue. Itagiraino eta buelta maite zaituztegu! Hau pasuek! Eta gora Euskal Herria! Iere! Ai, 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 ai!